Berri. Aixo. Ondo. Zu? Earki, zoi entzuten. Zaten uste, zamerret boinik. Orain, hitz egiten egon gara pixka bat, ez? Bikote harremanetan, bikote eredu hauek. Nola eragiten digu guri eredu hau, izan dugun eredu honek? Ba, nik uste, arazo nagusiena izan dela eredu bakar bat inposatu dela, ez? Eta dena izan zegu eredu hori dela honena. Eta denak eredu hortan sartu behar deula, ez? Eta realitatea da denak anitza gehala, ez dugula berdin maite, ez ditugula modu berdinak behar, harremantzeko eta ondo sentitzeko bertan. Orduan kanpoa gelditu gehan guztiak edo dian guztiak, ez? Nolabai zigortuak, paituak eta kanporatuak izan dira, ez? Eta kuestionatuak. Ez palimazia hemen sartzen, zerbait etzea ondo egiten nahi. Eta guk aipatu dugu, ez? Maitasun ideala. Zuk maitasun ideal hori, bezala ikusten duzu, biak lotzen dituzu, maitasun erromantiko hori eta ideal hori? Bai, nik uste garai bakoitzean, ez? Eta leku bakoitzean, kultura bakoitzean, sinismen bakoitzakin, desberdinak diala, eredu bat gaientzen dela, ez? Eta guzti horiek errentziz osatutako eredu bat edo zea da, ez? Orduan, ideal hori bilatzeko misioa sartze zaigu oso txikitatik, ez? Orduan, bai, da ideala gure kasuan, gure jendartean, maitasun erromantiko ditzeion hori da. Eta nola eragiten digu guri osasun mentalean, maitasun erromantiko edo ideal honek, ze eragin dauka guregan? Jo, kristona. Ze nik irudikatzen metafora bezala traje bat, ez? Eta traje bat esan zego, traje honetan sartu berdezu. Traje hau da ona dana edo traje hau da baloratua izateko eramango izuna. Claro, traje hortan denak ez dakau taia berdina, dena hitzaio gustatzen taia berdina, urtaroak aldatzen dira eta traje berdinan jarraitu behar du, ez? Orduan, esfortzu ikeragarria handia da traje hortan egotea denbora guztian, eta jende askontzako trajeak ez du balio. Eta zerrek hartzen du trajeanek sartzeak? Ba, besteen begirada, ez? Begirada konstantea eta mundu guztia legitimitate bat sentitzea, zure maitatzeko modu hori ez dela ona. Osa, guzti honek ona eta txarrak egiten duna da gu eta besteak, no? Orduan, besteak diren guztiak, igualtzait ze gaietan, epaigarriak dira. Eta bestean begiradak eta bestean hitzak gugean ontan kriston eragina daka. Osa, esategue, bestek esateguena ezin kasu, ez? No, ez, hombre. Izaki soziala geha eta hori... Besteak ingea, de hecho. Orduan horrek bere trampa daka, ere bai, espalin bai kasu egiten besteai, beste guztia izate egunak ez daka ardurarik. Ba, noski baietz, ez? Orduan beste begirada behin eta berriro seinalatze baizu zuzean hori ez dagoela ondo. Bai, imaginatu, kriston sufrimentua. Bai, eta rol guzti hauek nola eragin digute guri? Ba, traje hortan ere, gidoi bat bezala pentsatze bali badeu personaje oso konkretuak daude eta oso rol konkretuak daude, ez? Orduan, zuk izan behar dezu hau, zuretaz hau espero dalako, edo hau dalako zure misioa, ez? Orduan, klaro, denbora guztian da, antzeslan bat, batzuk erosago goia pertsonaia hortan, ze batzuntzako, egokia izan daiteke, sonik ez dezaten traje guztia, txarra danik, baina, klaro, zure traje espalimada, zure gidoia espalimada, pues denbora guztian enberdezu, ez? Esfortzu konstante bat iten, izateko zerbait espero dana izan berdezuna, baina etzeana. Orduan, barne borroka hori, ikeragarria. Bai, hor, beti ikusi dugu gizona izan dela bilatzailea eta emakumea bilatua izan dena. Hori da. Rol horiek ere, behaien konportatzeko moduak dazka finkatuak, ez? Zuk izan berdezu hori bilatzaia eta zu bilatua. Eta rol hortan gelditu zaite, bestela beste gertatzean, ez? Eta garai desberdinetan, etiketa desberdinak sortzeitugu. Esateko, kanpoa gelitzen jende guzti hori zer dan. Eta zu balimazaia bilatzea, zea una freska edo balimazaia ez dakiz. Beti aurkitzeitugu etiketa eta hitzak ondo ez dagoen hori seinalatzeko eta epaitzeko bineta berriz. Gurea ez dan traje hori, ez? Hori epaitzeko. Eta Maitena, zuretzako zer dia harremanak? Ez que, klaro, zer dia harremanak. Pues harremanean geha. Gu ez geha ezer harremanak gabe. Harremanean sortzen geha, harremanetan identifikatze geha, erabakitze dugu zein gehan, besteak begiratuz, besteak gertu sentitzen, urrun sentitzen, berdinak, desberdinak eta mila modu, ez? Orduan harremana da bizitza. Harreman gabe ez dago bizitza, eta harremanetan alde huitzein munduko pertsona guztiakin dazkaun konexio desberdinak. Orduan ezinbestekoak dira, beraz, Bai, noski. Ezinbestekoak dira, inevitabliak dira, eta supergarrantzitsuak. Nik uste,
bizitza hontan gertatzen zaigun dena, harremanean dela. Nahi egia da, gizarteak individualismora bultzatzen gaitula. Eta hori terapian ikusten dezuzuk? Bai, hori da trampan ikusten. Osea, gaur egun zure osasun mentala, individuala izango bazan bezala saltzen dugu, ez? Osea, zerbait gertatzen zaizu, ez da gizea juntzaite terapiara eta konpontzea, zure lana, zure ardura da. Eta, klaro, horrek bere trampa izugarria daka, ez? Kolektiboan izaera galtzen da, osea, emategu individuak, osea, individua eta kolektiboa ez dakin nun banatzen da. Osea, ez dakit nola esan. Nik ez dut banaketa zurrun bat ikusten edo oso argia. Ni naiz kolektiboan parte denbora guztian. Eta kolektiboa da nere parte denbora guztian. Osea, niretaz ere hitz egiten du kolektiboak. Orduan, osasun mentala individualizatzeak daka kriston arriskua. Osea, ondo dago bakoitzak gure buruak rebisatzea eta lantzea, ez? Baina ardura dakau besteai gertatzen zaionan inguruan ere, eta alderantziz. Eta hori ezin dugu aztu. Ez bestela da komo nik neri aitet, eta beste gertatzen zaiona edo bestean sufrimentuak nik ez dakat zer ikusiek, ez? Eta hor, kolektibizatzen bali madegu, zer berriko luke? Ba, hurrena, sentitzea zuri gertatzen zaizuna, jende asko gertatzen zaiola. Osa, nik uste más o menos denai berdina gertatzen zaigula. Bakoitzak erraminta desberdina dazka eta modu desberdinetan kudeatzea ditugu, baina benetan gertatzen zaiguna, berdina da. Bai, forma desberdin hartu ezak, Bai, kudeatzeko modutan desberdintasuna igual, ez? Baina fondoan denak nahi deu maitatuak izatea, nahi deu konektatuak sentitzea, nahi deu eraiki, nahi deu bakarrik sentitu, Osa, denek berdina gertatzen zaigu. Orduan kolektibizatzean, bestean ardura ere hartuko deu, eta besteak gurukan dakaen ardura ere konturatuko geha, ez? Akompainatuak sentituko geha. Eta akompainatua sentitzea eta rekonozitua igual, gauza oso importanteak dira, ez? Bai, bizitzan ibilializateko, ez? Beharrezkoak. Eta Maitena, horzuk zure ibilbide profesionalean, bikotetan lan egitean, zer ikusten ez dudala talka gehien egiten duna edo, zein da zailtasunik handiena? Ba, nik uste, zailtasunak daudenean, bilei pertsonen artean, edo hiru edo lau edo lokesea, ez? Desadostasunak daudenean, mekanismo batzuk jartzen ditugu martxan, horrekin zegin, ez? Eta nik uste, mekanismo horiek revisatu berrian edo aldatzen jun berrian, desadostasunak ez ditugulako konpontzen, iteganea da, gure modua da honena, ez? Eta zuk pentsatzezu zure modua dela honena, eta atrintxeratzea, ez? Bakoitza gure modutan, eta ez deutopatzen modu bat. Osa, nik uste, kudeatzeko erabiltza ditugun tresnak edo estrategiak diala benetan arazo bihurtzeianak. Osa, desadostasunak gertatu ingoia, zanek gertatzen dira. Baina horrei aurreiteko dazkaun moduak, hori da benetan arazo bihurtzen dana. Orduan ja jendea etortzen da, estrategia berdina, bine eta berdiro. Errepikatuta ez, bai. Bai, zaiteru gure burua dago indaz dakit, gehiengoet. Honek ez funtzionatzen, baina ingoet gehiago, ze gertatzen. Bai, rola funtzionatzen duenez. Enbedezan, igual estrategia saldatu behar dut. Igual hau ez da modua, ez? Eta orduan ja horre sartzen da egoa, ez da gizu horreko zapila gertatzen zaizkigu. Baina nik uste bikote harremanetan hori dela gehiena... Bai, gure barnek horretan gelditzat ez konturatzea ez beste bide batzu, beste modu batzutan egin dezake. Bai, adostasun eta iristeko zailtasun latzak dazkau askotan. Eta askotan, txikitan ikusi ditugun adibideak, orain arte maitasunaren kontzeptua noletzen dugu, horrek asko kondizionatzen gaitu? Bai, klaro. Osea, azkenian gure iruditegia ez, edo referenteak denak berdin jantzita balin badaude, osea, denak harreman mota berdina nahi balin badaude, eta hori bilatze balin badaude, zuk pentsatzezuna logikoki, da hori dala bidea. Ez da eskau beste maitatzeko moduak eskura. Naiz eta barruan bai sentitze den desberdina gehala. Osea, igual ez da hori gure modua, baina, klaro, hau bakarrikan ikustet, orduan hori izangoa, ez? Bai. Osea, referentzia, simbolismoa, ereduak, superimportantea dira. Eta esan dugu ez, maitasun kontzeptua oso zaila da definitzea. Zuk nola definituko zenduken modun batera? Ireika. Etena horra. Bai, zaila da, Osa, nik uste maitasuna dela, azteko binkulo bat, ez? Osa, beste pertsonekin dakaun konexioa. Eta konexio horrek daka hartzaun magnitude bat inporta zaizula. Bestea nola dagoen, inporta zaizula beakiteuna, ze sentitzeun, bere onura, eta alderantziz normalian ere sentitze deunean. Baina, klaro, maitatzeko mila modu daude, eta pertsona bakoitzakin konektatzeko eta konexio hori bizitzeko mila modu daude. Nik uste hori dela dena importatzea, bestean ongizatea zure ardura dela ere sentitzea,
eta hori da zure lotuta sentitzea modu batean. Ez dakit eratzen dizuten. Bai, noski baiet. Bueno, ingo gure beste konexioa ingo dugu, zabalduko dugu pixka bat. Eta konexio horretan, monogamiaren kontzeptuari heldu dio zaiokegu, Maitena. Monogamia da gaur egun gizartean nagusitzen den eredua? Bai, dudi gabe. Bai. Monogamia niretzako bintzat ez da praktika bat bakarrik, da estruktura oso bat. Osea, eta gure jende arteak estruktura hori hartu du erdigunetzat, eta bikotea eta familia eraikitzeko modua hori da. Orduan monogamia ez da bakarrikan esklusibitate erotikoa, edo ez da bikote batekin, osea, da estruktura makinaria oso bat, bai balore, printzipio eta joka bide batzuk markatzen ditunak. Eta egia da, gaur egun igual, beste buelta bat ematen nahi gehala, bintzat, ahots gehien zute gehala esaten, bueno, igual nago ez da nire modua edo bakarra, baina printzipala izaten jarraitzen du, bai. Bai, dena den monogamia desberdinak ere izango dira, esan egot, monogamia estriktoena edo muturrekoena, bizitza guztirako pertsona batekin bakarrikan egongo naiz, izango dituta harremanak, edo behar bada, hiru edo alegia harreman bakoitzak irauten duen bitartean, egongo naiz pertsona horrekin, ez da? Hori aldatzen ari da pixkanaka? Interesantia esatezuna, porque jutegea faktoreak aldatzen, osea, denborana, adibidez. Betirakotik pasagea bukatzen arte, baina formatua berdina da. Esan fonduan dauden kreentziak berdina dira. Edo sujetuz aldeu aldatu. Heterosexualitateak, homosexualitatea aldeu aldatu sujetuz, baina ez formaz, ez moduaz. Orduan bai, daude aldaketak, diala lausoagoak, lasaiagoak, fleksibleagoak, baina fondua... Estruktura berdina da. Hori da. Eta Maitena, esaten ari gara, agian, ari direla ez da, maitatzeko, edo modu berriak, ahots berriak entzuten, hemendik 50-100 urtetara, nola ikusten dituzuzuk harremanak? Jesus, maia. Aldaketa bat irudikatzen duen, edo ez? Nik uste, espalima dugu aldatzen referentzi puntua dela monogamia, eta hortikan beste harreman guztiak tratatu, gauza asko ez diala aldatuko. Bai, variable batzutan aldaketak egongo iala, baina fondua ez. Orduan horrek trampa deka, referentzia ona balimada monogamia eta beste guztiak besteak, desberdinak irekiak, polimaitasuna da, como besteak. Hori aldatu ez balimada aldatzen, ez da asko aldatuko esango nuke. Gustatuko litzaidake referentzi puntua ez izatea bakarra. Norma ez izatea hain indartsua eta hain boteretsua. Orduan beste guztiak ere beleku bat eukitzea dakaen bezala eta legitimitate guztiakin. Gustatuko litzaidake hori? Bai. Zaiai guztet? Baita. Kapitalismoa jarritzen bitartia modu honta, behitzat, uste zaila dela aldatzea. Baina ezinezko ez da, nahi otezan, aipatu dozu zen goza guztizek kontutan hartute gero, bentzet horreri buruz berba inalizetie, moduko aditu bat entzun alizetie. Igul bai sortu aldeuzkuz kezka batzuk edo pentsetako beste modu bat struktura, gainera struktura vertikal hori apur bat apurtzen edo oinarrizea apur bat horkiliko loipintzeko, ez da? Izalike? Bai, nik uste fleksibilizatzen goazela. Ja ez dela trajeain estua. Goazela, como, venga, erosu aldeu moitu, ez? Bai, nik aldaketan sinisten beste, enun lan egingo iteten lanian, baina, bueno, irutza zait aldaketa hau ez dela bikote harreman edo askoz gehiago ikutzen duen, hori, estruktura eta mekanismo badala, orduan, beste gauza horiek espalin maia ikutzen edo kuestionatzen oso zaila izango ala. Adibidez gidoia, ez da? Gidoilari bat daukogu, zuzendari bat, doktore bat, eta guzti horrek markatzen baduzku gure gizartean, ongizatea zer den, eta hori ez badugu pixkat zalantzan jartzen, bai gul zaila izango da, ez da? Traje malgu haue badukogu, movimentu sentidalizeteko, baina badakigu traje horrek muga bat ipiniko duzkun ere bai. Bai, guztiz. Superados. Idoia, gaur ere erremintak jakarriko zenuen, ez da? Bai, beti ekarten dut neure motxilatxue, erremintxa batzukin. Lo que pasa que nire erremintzak ez dire izeten formula magikoek, bakit, askok nahi da bela, askok eskatzen da bela, baina gure erremintzak izeten di,
zalantzak jartzeko, pentsatzeko, hausnarketa apur batetzeko, ez da? Eta lehenengo dago oso lotute, Maitanek ekarri duzkunaz bai, zalantzan ipintzie aginte sozialak, ez da? Agindu sozialak zer esaten duzku? Monogamia, bikotie eukitzie, hori dela mantendu behar dugule struktura vertikal hori eusteko. Eta gainera, bai emoten duzku ezela erremintzak bai, ez da? Nire garaizen, Pleistozeno garai hartan, zelan zan, Superpop, Bale, eta olako errebistak, eta zelan egin bikotea edukitzeko. Eta, dekalogo, 10 pauzu. Zelan egin zure bikoteari gustatzeko. Beste 10. Karo, horrek danak etxe bazen pertsoniek eta lortzen ez bana, formula horrek bermatze ban, lortuko dozu, zeu nahizun, motile edo neska edo analakoe. Baina lortzen ez bazan, pertsonak zer da etxen dugune, geure burue, jarri zalantzan, eta geu errudun sentitu, inor ez dau zalantzan jartzen errezeta hori, orduan, kolektiboa den arazo bat, banakako arazo bihurtzen dugu. Eta osnarketa bebai hortik dator. Kontuz, zer dan saltzen duzkuena, batzutan konstienteki erosten dugu, edo igul konstienteki baten batek gaur ospatuko du San Valentin gogu emoten duztelako, eta igul San Valentinen aitzakize biotelako, baina horretaz konstientzize badaukogu, bai apausutxu bat horreatxua, bai emon dugu, ez da? Eta hemendik pasauko gara, bigarren erremintzara, bigarren dauko ze ikusi handize struktura horrekin, ez da? Vertikalidade horretatik horizontale batera, ia pasau algarin. Aipatu dozu ez, maitxatzeko modu ezberdin asko dago zela. Bigarren erremintzie da, kooperazio sariek eratzie. Zegaitzik, gara, garelako, osea, baitza identidadie beste baten harremanin sortzen dugu, talde baten garelako. Bizitzaren jolean esaldi bat irakurri dozu, politxera itxitzot, bizitzaren esentzia afektuak dira. Eta afektuak zer dire, harremanak. Bardin jat, ondo josten jat, txartu josten jat, edo pozik nago edo triste nago, beti da harremanien, ez da? Eta bikote harreman romantiko horrek, esaten duzkun garantizeten dabela betirako maitasun ideal hori, guzurredanin, konturatzen garenin, norberen hausnarketa propiotik, igul galdetu leketzogu geure buruari bebai, zer behar dut, zer nahiot? Nahiot bikotie? Edo ez. Ez ja, gizartik zer esaten duzkun. Pertsona, komatxutartin, pertsona normala osue eta zoriontzue iseteko bikotiuki bizu. Bestela, lehen egon gara aipatzen ez da. Zelan, 25 urte dauko, ez duko bikoterik, rarotxu edo rarotxia izango da, kontuz ez da. Sospechoso. Hori, sospechoso. Eta maitatzeko modu ezberdinek dago zelez, beti bizi gara sare sozial baten. Alkar laguntza, alkar zaintza, beti errespetuaz. Badakigu, ez da, struktura honek berez ere gine dela banatzie, banakara, ez da, bebai aipatu dugu, banatze hori da, adibidez, bikote bezala bizi bagara, nire garaizen bai paseten zan, bikote modun bizi eta igun lagun taldiaz, harremana apurtu edo lagunek alde batera itxi, eta saiatu gaitze zan, alkartiek, auzuek, lagunek, laneko taldie, beste modu bateko harremanak eta maitxasunek sortu eta eratu aldo guzti horretan. Hori, Maitena lehen esan duzuzuk, ez da, osasun mentalaren garrantzia, baina kontuz hori individualizatzearekin, ez da? Hori taldean edo elkartzainduz egitea premiazkoa da. Bai, premiazkoa eta gure ardura da hemen gaude, elkarrekin gaude eta autokatu zaio bezenet, denak guztiak dakau eragina besteengan. Eta alderantziz. Eta hori uste importantia dela esatia. Guain gaur egungo mezuak dira justu kontrakoak. Ezin kasu lasai besteak esate dutena etzea terapia jun eta gauza bat, honek bere alde bedaka eta arriskua daka. Eta nik uste kolektibo izaera hori galtzen goazen hontan reivindikazioa edo hori izango zala, ez? Denon ardura da bestean hola dagoen ere. Hemen danak ez du balio. Bakoitza terapia jun eta konponduta agur, ez? Ardura badakau. Zoren badago arrisko handia bestela da, askotan esan duguna, gu bakarrik aldegu, ni osoa naiz, esan duguna, karo ni osoa naizela, baina ni osoa izateko bestea behar dut.
Eta hemen ere korapioetan, ez? Gu ez bali hemenko maitasuna usortzen ez bali da guk ez dugu korapioak egiten. Beste zerbait izango zen, etzan hau izango. Orduan hau oso beharrezkoa da jakitea harremantzean ni izateko beti beste bat behar detela. Beharra ez du esan nahi dependentzi bat izango detela, eta bestearen jabe donik besteari eskatzea, baina beti izango da harremantze horretan. Eta orduan, eski ez dago osasun mentalik hori gabe. Eta hasieran esan dugun autolesio datu hietan horrekin zerikusia handia dauka. Ze bestela banakakoa gelditzen da bere responsabilitatean sentitzen dunarenaren oro, osea, eta ezin dugu bakarrik hori dena eraman. Eske ezinezkoa da, ez gea jai hortarako. Orduan, harremanetan iten detena da nik, ez, Maitenakin gaur harremanentzean, ni beste modu batera harremantzen naiz nire buruarekin, eta terapiaren helburua hori da. Ni askotan gezki harremantzen naiz, bueno, gezki edo, beste ez naiz momentu hortan eri hon egiten diten modu batean nire buruarekin harremantzen, terapeutarekin harremantzen hasten naizenean, binkul horrek egiten du, nik terapeutak ez du magiarik egiten, ez dizu ezer egiten duna da zure buruarekin beste harreman bat izaten. Eta hori orduan, begiratu zenbateraino beharrean orduan guztion artean da hori da ezin deguna aztu. Eta orduan maitatzeko modu ezberdina daudela, batzuk bikotean, beste batzuk taldean, beste batzuk lankideak, beste batzuk etxean, beste batzuk familien, eta beste batzuentzako ez. Bestela ematen du izan behar dela familia, kuadrilla eta bikotea, ez? Bakoitza daukagu bere beharra, bere bizitza, bere bizipenak, eta hor aukeraketa bat inbardeku benetan maitatu eta maitatuak sentitzeko. Idoia, hirugarren erraminta bat ere baduzu, ezta? Bai, ze gainera, hirugarrenera pasa orduko aipamentsu bat, banaka honetan beti aztuten jaku gizarte honetan alkarriaz bizigarile mundu zabalari begirada oso murritze ipintzen dugule, eta geure helburu edala gure ongizatie hobetzie bai, ez da, ez do balizio, gaizki gaude eta norbaitek egin dezala zerbait, danon artien hobetu bir dugule gizarte hau. Bai, hor gestalen badago, psikologia gestalen esaldi badala, uste dugula guztien batura da osoaren baino gehiago. Bai. Eta definizio horrek nik uste guztia esaten dula psikologian zer da, ez? Bai. Eta hor sortzen dana, askoz behindartzu hobi zeten da, alkarregaz beti. Eta, ja, bueno, amaitzeko, venga, hirugarren erremintzie, harremanetan maitxasuna eraiki behar da. Osea, maitxasuna eraiki etzen da. Maitxasuna ez da bilatzen, maitxasuna ez da hortik doan zeo zer eta bilatu dut, jazta, ez daukot inungo beste aleginik. Bai, baina ziren bera, maiten mintze enamoramentu fase hori, eta horrek existiduen bideu bai, ez? Hormonen isurketa, zelako ederto paseten dugu. Baina geroku emanten du bidez, da? Eta zarritzen ez jakuz guztetan, konbertsazio inkomoduk eukitzi, txarto edo gustora eskago zenin galdetzi ezer paseten da, ze pentseten dugu gatazka dala arazue, baina gatazki ez da arazu. Tienak zaten modu, da arazue zer etzen dugun gatazka horrekin. Ebita huengo dugu, traga huengo bestalde batera bitukot, ez dugu ezer esango tabakotxa beren bidetik, aukera asko dugu guz. Zoragarri, Maitena, hemen amaieran beti hausnarketa txiki bat eskatzen dugu, eta eskatuko dizugu azkeneko mezu bat botatzeko, zer azpimarratu nahiko zenuke amaitzeko? Ez zaila. Nik uste, gonbidapena edo eta ardura hartzea bakoitzak gure harremana ze traje nahi ditugun. Eta ez, gure ardura da ere galdetzea eta eraikitzea harreman bat erosoa dana guretzat. Lan asko da, ze erreixo da esatia hau jantzi behar dezu jantzi eta kitxo. Baina nik uste, harreman bakoitzetan erabaki behar deula ze traje nahi deun, eta harreman berdinean zehar traje aldatzen joan ere. Osa, aldakorra dena, traje batek ezin dula balio ez denontzat ez betirako. Eta nik uste aldaketan kontzeptu hau inberdula bere lagunain. Osea, aldaketak ez dira ez onak ez txarrak, gertatzen dira. Eta horietan moitzia dela gure ongizatea ekarriko guna. Esango nuke. Zoragarri Maitena, mila esker benetan bisitagatik, gaur ikasten dugun pixkatxoa gehiago harremanei buruz eta maitasunari buruz, mila esker, eta Maitane eta Idoia zoi ere bai, datorren astera arte. Datorren astera arte.